pasedana, Iskander, nora goaz? Hawaira, kokobia. A ber, Hawaira joango gara, zerrin behar dozulako erronkaren bat bete. Zazpi itxasotako laugarrena. Kolokaitik Oahura. 22 kilometro ugerrean, 15 ordu eta animali pilo bat dauz. Eta marrazki pilo bat egongo direz. Eta ona etorri gara, binkek esan dozkulako maletan bai ala bai joango duguna erakusteko. Eraman behar dugu, betarrekoak, gauerako eta egunerako, baino jantzia, txapela eta gaberako argi gorria. Kasu honetan argi gorria izin bada marmoken gatik. Eta bitu, hemen dekogu bebai, ronka guztia grabateko drona. Krema, marmoken kontrakoa, eta asko pikatzen badoztie, adrenalina eta medikamentuak. Hemen dekogu Hawaii guztitik itxasteko itxasgarriak. Eta nola ez, vaselina lanolinarekin. Hau urradura txako. Margoak, zelan ez, ronka honetarako espreski aukeratutako koloreak, Iskander eta Eider, gurekin etorriko dire bebai, igual gazpinan lo egiten laguntzeko, kuaderno berezi pila bat. Biel Hawaira goaz, eta bertan egongo gara itxaroten batetik 8 ugeriteko. Kapitainak esango esku, eguraldiaren arabera, noiz irten, horretara itxaroten gabiz. Batetik 8 egun horretan, eroango dugu margo pila bat, eta ni saiatuko naz, aldik eta ondoen, Iskanderreri ordu erdiro elikadura emoten, bera ondo dauela frogatzen eta dana ondo joan deien, eta zelan ez, binken botako dugu informazio guztia, eta zuek zabalduko dugu, eta jarraipena egiteko aukera aukiko duzue sareetan, eta kokoak.eusen bebai. Zuen animoak sentituko ditugu, han ugerrean gauzela. Oso unkituta gauz eta oso urduri bebai. Laguntza eta animoak jasotzea espero dugu, ze azkenean zuen berotasuna hanbe hurbil sentituko dugu, eta danok honen parte izatea espero dugu. Eskerrik asko eta buelta arte.